Gaurkoan San Juan plazako inguru honetara gerturatu gara, izan ere hemendik gutxira, irailaren 19an kontzertua izango dute hemendik oso gertu Onabaip izeneko taldeko kideek, beraz, aitzaki hau aprobetxatuta, beraiekin hitzordua egin dugu, taldearen hasiera eta pixka bat ibilbidea ezagutzeko. Horretarako gurekin Arturo Jimenez, Vanessa Martín eta Borja Alberdi dauzkagu gaur kameraren aurrean, baien bizipenak partekatu ditzaten. Beraz, lehenik eta behin elkarrizketarekin hasteko, konta iguzue hirukote zeintzuk zarete pixka bat, eta ezagutzen ez zaituzten horientzat, zein da zuen musika estiloa? Ni Vanessa naiz, Arturo eta Borja, basu jolea faltatzen da, bera gitarra jotzen du, nik abeslaria naiz, eta Borja bateria jotzen du. Onabaip musika talde bata eta pop rock eta soul baten nahasketa egiten dugu. Eta konta iguzue, pixka bat zeintzuk dira zuen jatorriak, noiz sortu zineten edo zergatik erabaki zenuten musika talde bat sortzea? Gu daramagu 3 urte elkarrekin, baina lehenengo urtean hasi ginen covers edo bertsioak egiten. Orduan ezen Onabaip, Onabaip taldea, gaur egun egiten ari duguna, ez? Orduan, ja duela 2 urte, hasi ginen gure musika eta gure abesti propioak egiten. Eta, Onabaip, musika taldarekin nahi dugu gure naturalitatea eta gure evoluzioa eta aprendizajea erakustea jendearekin bai. Eta konta iguzue, zergatik aukeratu zenuten Onabaip izen hori, zer adierazi nahi duzue horrekin? Honekin, drama izugarria lehenengo krisia, no? izan genuen, bai. Eta Onabaip da hitz-joko bat, ona euskaraz, eta baip, ingelesez dela biurra edo onda, bai? Eta da, nola sentsazion batean egotea, hori da gure izena. Eta jendeak ezagutu dezan, konta iguzue pixka, zeintzuk dira zuen musika influentziak, zertan inspiratzen zarete, bai talde gisa edo baita bakarka ere? Taldean, All Green edo Morgan, diska hau egiteko, izan dira gure referentzia nagusiak, bai. Eta gero pertsonalki, gustu ezberdinak daukagu, niri asko gustatzen zait soul, Amy Winehouse adibidez. Adibidez, Sarria eta SSS taldeak, orain ari direla direktoan kontzertu oso onak egiten, ikusi izan ditut eta referentzia gisa hartzen ditu. Hori da, eta nire kasuan adibidez, Kings of Lion edo orain hemen jotzen ari den taldea Tok, ere asko gustatzen zait, referentzi bezala hartzeko, eta gustu ezberdina ditugula, baina denak azkenean kohesionatzen dugula. Hori da. Horixe da, eta konta iguzue, talde gisa aritzeko, badago atzetik funtzionamendu bat eta zeregin batzuk. Konta iguzue pixka bat zein den ikusten ez den lan hori, hau da nola antolatzen zareten pixka bat entxegoak egiteko, kontzertuak prestatzeko edo nola da banaketa hori? Printzipioz ensaiatzen dugu astean 2 aldiz, eta entsaio egun horiekin denbora ematen digu gure kantak lantzeko alde batetik, eta bestalde kantu berriak edo sortzeko, pixka sormen puntu hortatik. Eta, talde baten atzean gero dago kriston lana ere, gestio lana, divulgazio lana, kontzertuak bilatzea eta bar. Eta, saiatu gara orain arte gutxinez, lan hori guztion artean egiten, lauron artean egiten, eta banatzen, ez? Ahalik eta ondoen banatzen, egia da ez dela erreza, kriston lana da, eta ez da oso erreza ez da ere guztiz banatzea, baina saiatzen gara guztion artean egiten. Esan dezakegu 2025 urtea zuentzat berritasunez edo nobedadez beteriko urtea izan dela, hain zuzen ere, aipatu behar dugu duela zainbeste, disko bat kaleratzen zenutela, Mio izenekoa, konta iguzue pixka bat, ze lan egin duzue bertan edo zer entzun ahalko den horretan?
bueno, hori grabatu genuen diska urte hasieran, eta azkenean bildu ditugu diska hontan urte hauetan zehar sortu ditugun kantuak, ez? Eta, bueno, da hori esan duguna, pixka rock, soul, pop, estilo hortan dijoa diska. Eta, bueno, gu oso gustura gaude lortutako lanakin. Oraindik ez dugu argitaratu, iraian argitaratuko dugu. Gure asmoa da hori. Bueno, digitalki. Digitalki, hori da. Badugu formato fisikoan eta dagoeneko saltzen ari gara. Baina, bueno, hori, ja iraian izango dugu guztiz argitaratuta. Gogo asko ditugu ja Hori da. argitaratzeko bai. Ze ondo, eta San Martzialetan ere, aurteko San Martzialetan hitzordu berezia izan zenuten, kontzertu nagusien aurretik aurreko talde gisa edo teloirari moruan aditzeko aukera hori izan zenutelako. Zer moduzko izan zen esperientzia? Bai, oportunitate ikaragarria eduki genuen, eta, bueno, asko aprobetxatu genuen, disfrutatu genuen. Azkenean guk hemengoak gea, Borja Hondarribikoa eta besteok Irungoak, eta, bueno, etxean jotzea hemen gure lagunak eta familiakin, oportunitate ikaragarria izan zen, gainera Kriston eszenatokiarekin, teknikariekin, eta holan lan egitea asko eskertzen da. Eta Suneren aurretik eta Zirkinik bez aurretik jotzea, guretzako izan zen ilusio handia. Irailean ere beste hitzordu garrantzitsu bat izango duzue, kasu honetan ere Irunen, Irun zuzenean jaialdiaren barnean aritzeko aukera izango duzutela. Imaginatzen dut, aukera honengatik pozik egongo zaletera, eta konta iguzue pixka bat, noiz izango den edo zer prestatzen ari zareten? Bai, iraiak 19an ostirala da, bertan egongo gea Belakoren aurretik joko dugu. Salaren CBA-ren lehen aldia izango da, bertan kontzertuak daudela, eta bertan egongo gea gaua irekitzeko, eta berriz kriston gogoa dauzkagu, etxean jotzea, sala on batean, teknikariekin, eta modu egoki horietan jotzea beti super posik gaude. Izango gara lehenak jotzen du. Bai. Estrenatuko dugu sala. Bai, ondo aipatu zuen moduan, ore handia izango duzue, izan ere, CBA kulturgune honen bigarren fanesea iraian estreinatuko da, hor Irun zuzenean jaialdiarekin izen apartekatzen duen areto berri bat egongo da, eta zuek izango zarete hori estreinatzen lehenengoak. Konta iguzue, zuek bezalako taldeentzat, garrantzitsua izango da hirian horrelako espazioak sortzea, mundu guztiak bere lana erakusteko toki egokia izan dezan, ezta? Bai, azkenean guk musika apreziatzen dugu eta gustatzen zaigu salak egotia eta kalitate ona egotia. Guk Silon entzaiatzen dugu, bertan sala bat dago eta soinua eta taldeak bertan ikustea asko eskertzen da. Eta Irunen aukera hori egotia guretzat da superimportantea, bai gu gotzeko eta bai gu taldeak ikusteko. Guretzat da superimportantea estena bat egotia eta taldeak ikustea. Azkenean guk estilo asko gustatzen zaizkigu eta gustatzen zaigu kontzertuetara jutea eta jendea ikustea eta posible bada sala egokiena bat eukitzea guretzako da, Hori da, orain arte iraiera bitarteko planez hitz egin dugu, baina iraietik aurrera pixka bat ez dakit ja beste kontzerturik edo hitzartua duzuen edo pixka bat zendan hemendik aurrerako plana. Iraietik aurrera diska digitalki kaleratuko dugu. Egia da, ez daukagula kontzerturik agendatuak, baina gaude prestatzen urrengo urteko agendak eta hori, nahiko ofizina lana daukagu iraiatik ondoren, bai. Hori da, baina lan handia dena ere, musika talde bat aurrera atela litzateko. Eta konta iguzu, orain arte emandako kontzertu guztien artean bat aukeratu beharko bazenute bereziena izan delako edo zuentzako esan nahi berezi bat izan duelako zein izango litzateke? Igual iritzi desberdinak daukagu, baina niretzat adibidez izan zen San Martzial kontzertua
Arturok aipatu dudanagatik, bueno, osea, Bai. niri gure lagunekin, gure familiekin, eta dena oso eskertua gaude. Eta, bueno, ekipo izuragarria izan egon zen, bai, orduan, Bai, niretzat hori. niretzako ere. Nik esango dut lehenengo kontzerturako eskatu ziguten 2 orduko kontzertu bat egitea, eta nik adibidez, izan zen lehen aldea kontzertu bat ematen, eta kristona prestatu genuen, eta niretzat izan zen demostrazio bat posible genuela, ondo atera zen, etzan ederki atera, baina etzan gaizki atera, orduan demostratu genuen gure buruari posible genuela, eta ondo eramaten ginera kontzertutik kanpo, eta kontzertuan genekala baita ere harremanan egonak, eta arazoak ateratzeko sinergia hori genekala. Eta hori izan zen pixkat, venga, posible dugu, hau egin dugu, hasi que hemendik aurrera etorriko dena posible izango dugu. Eta zure kasuan, Borja? Bai, bueno, nire kasuan ere asko gustatu zitzaidan Irungoa. Ze, bueno, jende askok ere eukizuen aukera etortzeko, festak ziren ezta. Eta, azkenean, maite duzun jende hor aurrean eukitza ere, kristo, bueno, asko betetzen dizu, ez? Eta, bueno, nik uste, kontzertu guztia dira ezberdinak, denetan ikasi dugu zerbait. Eta hori, batez ere, lehenengotik hasita, jungera ikasten pixkanaka eta denek dute zerbait. Eta orain barkatu, baina orain zure herrian joko dugu. Hori da, oraindik falta dira kontzertu batzuk. Hondarribin joko dugu irailaren 5ean. Bai, festetan. Igual, kontzertu horren ondoren zurea... Claro, zurea izango da. nire kasuan, Hondarribikoan naizenez, niretzako bereziki oso berezi izango da kontzertu hori. Hori oraindik bizitzeko dagoena. Eta hori galdetu behar nezuen, etorkizunera begira pixka bat musikaren munduan zeintzuk diren bazuen ametsak edo lortu nahiko zenuketen hurrengo urratsen bat. Nik uste, talde bezala lehen helburua dela nire iritziz gauden bezala jarraitzea eta musika sortzen jarraitzea eta prozesuaz disfrutatzea, ez? Orain arte egin dugun bezala, kontzertuak emanez, jendearekin partekatuz gure musika eta kontzertutan dugun guztia emanez. Eta nik uste hori dela gure ametsa, esan dezagun, ez talde bezala. Baina, bueno, nire iritzia ez dakit. Bai. Azkenean talde bat eukitzea ez da erreixa, harreman ona eukitzea eta gure ametsa ez dakin nun jotzea, ez da jarraitzea, gustora gotea, iaia horrekin superposik. Bai, zeren dago lan asko jendea ez dudana ikusten, baina egin behar dugu lan pilo bat, adibidez, bueno, sare sozialak, ez zaigu gustatzen. Inori ez zaigu gustatzen eramatea, eta zeraman behar da. Ikasten gauza pila ikasten, bai. Oso ondo, Irugete, asko eskertzen dizuegu partekatutako guztia, eta hemendik aurrera zorte on guztia opa dizuegu, guk ere zuen ibilbidearen jarraipena egiten jarraitu ahal izateko, bale? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mi esker.